lagun maiteok, eskakintasunaren aurka borrokatu nahi duzuen pirata eta zahar eta gazteok, gure historiaren basoko trontza mukil eta neska berriak, ametsak egia bihurtzen ikasiko duzuen artisauak, bihotzak sortuko dituzten sokagileak, gure etorkizuneko eskepai maiteak. Gaur, lazer bat da guretzat egitera goazen iragarpena, abentura aztera doa. Erronka luze eta ezin ederrago bati ekitera goaz. Gurekin etorri nahi? Bueno, niño, izan nuen bertala jateko suertea eta xaizuna kompainekin egotekoa eta pasaia den badia bizitu egitzeko aztapena bestekin da. Sekulako proiektua, pasoa, zubaitza, zuaitzek ematen digutena, zuaitzezik itxasora, bertan ikasi aldezatu dugu, bertan unida lan ikasi, gaztek lan egiteko aukera izango dute, bizitariak etortzeko aukera izango dute, bertatik ere ikasi, eta nola ez, hau da, proiektu txiki bat. Natura errespetatuz, eta badiari eta pasaiari bizitzeko modu bat ematen. Hau proiektu bat da, pentsa, holako ezapat egin daitezken eta badiak, zenolako izaera eta nortasuna aldezake. Eta denarekin lotuta, naturarekin, lanbidearekin, ikatzetarekin, ikararekin eta